Nork idazten dizu inbeste? Berdin zait, guztiok idazten dizute, zure argazkiaren guarroak igotzen dituzulako. Barra. Zer gertatzen zaizu? Zure bilatu duen naiz, Erantzun! Hombre, ordua izan da, ez? Egon? Bai, barkatu. Ez barkatu ez. Aita dago etzoten goze da, así que ointxe bertan maiekin zera. Bai, benizko. Maiekin zera, junbar zara, etorri zara berandu. Maiekin imezera. Bai, banoi aldatzera arropa, zera nintzenako. Nekatuta. Horrela sentitzen nintzen. Egunero nire ingurua gutxiesten ninduen. Egunero nire buruaren erreflexua gero eta gardenagoa zen, gero eta hutsalagoa. Orain arte, nahikoa da. Ez dut nahi neure burua gutxiestea. Ez dut nahi nire egunerokotasuna itzal utz bat bezala sentieraztea. Ni naiz neure buruaren jabe. Nire erabakiak neureak dira, nik hartzen ditu. Maite naiz, eta maite dut askatasuna. Askea naiz. Nork idazten dizu inbeste? Berdin zait, guztiok hitz egiten dizute oso argazki guarroak igotzen dizulako, guarra bat zara. Paso, ez dut horrelako harremanik bat mantenduko. Ez lotzazu emoteozu, bakizu zaren hau, jazarpena. Venga, lasama, joan ipinten ari nari, zeitek aite gozela. Venga, ari. Baina beti ipintzen dugu guma jaztea, ez du ipintzen aita, ez du lazei egiten egunean.